Kaixo, hor aurrean zaudeten gehienak gurasoak izango zarete, eta hain zuzen ere gaur zuetaz hitz egingo dugu. Eta gaurko gaia izango da gurasoak gure seme alaben euskalduntze prozesuaren eredu eta motore. Has gaitezen. Hasteko esango dugu, normalean, hizkuntzaren inguruan eta familien inguruan hitz egiten dugunean, burura datorkigun lehen kontzeptua transmisioa izaten da. Daukagun hori transmititu. Eta hori funtsezkoa da. Euskeraz dakigun, dakizuen gurasoek, dakizuen hori ahalik eta modurik osotuenean, aberatsenean, transmititzea da gakoa. Etxean transmititzen den hizkuntza horrek jarraituko du gure seme alabengan. Baina horrekin batera ezin dugu ahaztu beste kontzeptu bat, azken urte hauetan, Paula Casares, nafar soziolinguistak landu duena, eta da sozializazioa. Eta horrekin zer esan nahi dugu? Esan nahi dugu kasu askotan, eta zuek izango zarete horietako batzuk behar bada, haurrak beraiek direla familiaren euskalduntze prozesuaren motorea. Zergatik? Ba, gurasoek ez zekitelako eta haurrak izan dituztenean sentitu dutelako ikasi beharra. Eta haurrak izan dira hain zuzen ere prozesu horren motorea. Hori gertatu da baita familia erdaldun askotan ere. Eta gero ezin dugu ahaztu gure haurrak gureak badirela, baina baita gizartearenak ere. Eta sozializazioa hor sartzen da. Haurrek euskeraz egingo dute, euskera hobetuko dute, euskerarekiko jarrera ona izango dute, inguruneak ere babesten eta laguntzen dituen bitartean. Horregatik, ezinbestekoa da familietan eredu ona ematea, zuek izango zarete zuen seme-alaben eredua, zer ikasi, hura ikasi, baina baita ere, haien ingurunea zaindu egin behar dugu. Besteak beste, hizkuntza bat ikastea ez baita bakarrik gramatika bat ikastea. Haurrek hizkuntza ikastearekin batera, hizkuntzaren erabilera arauak ere barneratu egiten dituzte. Eta ikusten dute, hara, gure amak okinarekin euskeraz egiten du. Baino bizilagunarekin erderaz, baino gero bizilagunak eta okinak euskeraz egiten dute beraien artean. Ui, zergatik? Zergatik harekin bai eta harekin ez? Zergatik, nire aitak esaten du dut, bizilagunak det, bestearen amak dot? Nola doa hau? Haurrak ohartzen dira guzti horretaz. Horregatik da hain garrantzitsua eredu ona ematea, gure motibazioa ere beraiengana trasladatzea, gure interesa beraiekin partekatu eta beraiek sentitzea, guk ere nahi dugula beraiek euskaldunak eta hiztun aktiboak izan daitezen. Eta hau esan dudala, komentatuko dizuet azken bolada honetan, ikastetxeetan, irakasle asko bildu izan diren guneetan eman ditudan hitzaldietan, galdera gako bat egin izan diedala. Eta galdera da, zuen ikastetxetan, zuen ikasleei galdetuko banie, zein den beraiekin lortu nahi izan duzuen, edo ikastetxeak, edo ikastolak lortu nahi izan duen helburu nagusia eta praktikoa eta erreala, zer erantzungo lukete? Euskeraz irakatsi eta kito, edo hiztun aktiboak lortu. Ba, esango dizuet, nere harridurarako eta nere kezkarako, jaso ditudan erantzun gehienak izan direla euskeraz irakatsi eta kito. Eta uste dut hor daukagula gako nagusietako bat. Eta hor gurasoak ere sartzen zarete. Gaur egungo egoera soziolinguistikoan nun euskera hizkuntza gutxitu bat den, ezin gaitezke mugatu euskara edo euskaraz irakastera eta erakustera. Lortu behar dugu hiztun aktiboak izan daitezen. Eta horretarako ezinbestekoa da beraiek ere sentitzea, bai etxeetan, bai ikastoletan, bai bestelako ikastetxeetan, nahi duguna, hezkuntza sistema nahi duena, hain zuzen ere, beraiek hiztun aktiboak izatea dela. Eta uste dut, hemen dagoela gako nagusietako bat. Ze egin kontu, hau erantzun didaten ikastetxe gehientsuenak D eredukoak diela, berauetan badira hizkuntza plangintzak, baina hala ere irakaslek beraiek aitortzen dute. Ikasleei galdetu eskero, gehienek erantzungo luketela ikastetxeak beraiekin lortu nahi duen helburu erreala sentitzen dutena ez dela hiztun aktiboak lortzea, baizik eta euskaraz irakastea. Ba gaur honetaz jardungo dugu, ze gure helburu nagusia hiztun aktiboak izan daitezen baita. Baina gainera badago beste kontu bat. Azkenengo hezkuntza legearen arabera, eta ez gara sartuko orain legearen inguruan, baina bai irakurriko dizuet legeak zer dioen laugarren zioan. Eta da, hezkuntza komunitate osoaren ardura da, hezkuntza komunitate osoa, zuek barne. Ikasleei profil eleaniztuna eta kulturartekoa, multimodala, garatzen laguntzea, mundu global eta kultura aniztun batean integratu, eta euskararen erabilera aktiboarekin konprometitu daitezen eta euskal kultura ezagutu eta hura garatzen eta eguneratzen lagun dezaten. Beraz, hiztun aktiboak lortzea legearen araberako helburua da. Eta hortik kanpo jardutea, printzipioz, legala ere ez da. Bueno, testuinguru honetan, komentatu dezagun non gauden. Askotan aipatu izan dut, eta dugu, euskara bidegurutze batean dagoela. Eta hori esplikatuko dizuet laburki, zer esan nahi dudan, hori esaten dudanean. Esango nuke, euskara bidegurutzean dagoela hiru faktore nagusiengatik. Bata dira nazioarteko faktoreak, gero esango dugu Euskal Herriko, azken urte hauetan izandako aldaketa soziopolitikoak, eta hirugarrena faktore soziolinguistikoak. Nazioarteko faktoreak, esango nuke, momentu hontan, munduko ia hizkuntza guztiak, gaudela neurri batean kezkatuta. Zergatik? Hor gertatzen ari direlako fenomeno batzuk mundu osoan. Bateko globalizazioa. Eta globalizazioa mundu osoa ukitzen du, eta horrek esan nahi du ingelesaren zabalkundea eta hizkuntza hegemonikoen zabalkundea. Gaur egun, gure seme alaba guztiek gutxi edo gehiago dakite ingelesez. Eta gaur egun gure etxe guztietan egunero gutxi edo gehiago ikusi edo entzuten da ingelesa. Beraz, hor gaude mundu osoak, eta horrek ukitzen ditu munduko hizkuntza guztiak. Migrazioak eta migrazioak ditugu, bagoaz eta badatoz. Eta horrek hizkuntzen arteko trukaketa esan nahi du. Distantzia gero eta txikiagoak dira. Denok gara turista, nahiz eta turistak ez zaizkigun gustatzen. Beraz, mugitzen gara. Hori guztia hizkuntzak dira. Eta teknologiak ditugu. Gaur egun, itzultzaile neuronalak ditugu. Ingelesezko seriak ari dira ikusten gure gazteak. Beraz, ari gara, munduko hizkuntzen arteko harremanak eta orekak guztiz aldatzen ari diren, egoera batean. Eta horrek zer ekarri du? Ba, ekarri du esate baterako Islandia bezalako estatu batek bere hizkuntza babesteko neurriak hartzea. Ekarri du Europako hizkuntza gutxitu guztiak kezkatuta egotea, gure etorkizunarekin. Baina ekarri du baita ere zenbait estatu hizkuntzek beren hizkuntzak babesteko neurriak hartu beharra, adimen artifiziala dela medio, teknologien garapena dela medio. Beraz, esango nuke hau ja mundu mailako kezka bat bihurtzen ari dela. Eta hori ari gara ikusten, Zeelanda Berriko maorien errebindikazioetatik hasita, estatu barruko katalanak, gallegoak, baina Europa mailakoak aipatu ditut, Hego Amerikako hizkuntza indigena guztiak ere ari dira borrokan bere biziraupenaren, inguruan, eta bar, eta bar, eta bar. Hori guztia hor daukagu. Bigarren mailan jarriko nituzke azkenengo urte hauetan Euskal Herrian bizi izan ditugun aldaketa soziopolitikoak. Eta horrek hizkuntzaren inguruan ere bestelako posibilitate batzuk ere zabaldu ditu eta bestelako erronka batzuk ere zabaldu ditu. Hor ez naiz gehiegi zentratuko. Eta hirugarren faktorea izango lirateke faktore soziolinguistikoak. Eta hor bidegurutzean gaudela aipatu izan dut batez ere datu batengatik. Eta da, momentu hontan, Euskal Herri osoa hartuta, 25 urtetik beherako haur eta gazteen gehiengoa jada euskalduna da. Eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako iparraldean iristen ari gara ia ezagutzaren universalizaziora. Horrek ez du esan nahi denek euskaraz ondo dakitenik, ez da gutxiagorik ere. Baina bai esango nuke, eta hau hemen motzean egingo dut, eh? Begira, horrela jarriko dut, 1980an, lehen estadistikak eta inkestak atera zirenean euskararen ezagutzaren arabera, euskera zekiten, eta orain, datua, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan esate baterako, euskera zekiten gazteak, euskaraz genekien gazteak, 20% inguru ginen, bostetik bat. Gaur egun, EAEn eta Nafarroako iparraldean hori iristen da bostetik laura. Eta Euskal Herri osoan, ia, esango nuke, ia erdiak pasata eta bostetik hirura iristen ari garela. Horrek esan nahi du bide guzti hau egin dugula 40 urtetan. Ezagutzan sekulako aurrera pausoak eman dira. Bestelako esparru batzuetan ere. Baina orain, iritsi gara puntu batera, nun D ereduaren zapalpena, zenbait zonaldetan, Nafarroa erdialde, eta hegoaldean bai eta iparraldean ere bai, baina beste zonalde askotan ja D ereduaren garapenak badu koska bat, baino ez oso handia. Eta hemendik aurrera zer? Beraz, salto handia nun eman genezake? Ba, salto handi hori batez ere erabileran eman ahal izango dugu. Eta hau planteatzen dut, modu horretan, eta da, lortzen baldin badugu, ia ezagutzaren universalizaziora iristen ari den belaunaldi gaztea, eta zenbait lekutan gutxienez ja ezagutzaren zabalpen handi batera iristen ari den belaunaldi horrek hurrengo 10 urtetan erabileran ere aurrera pausoak eman ditzan, ordun lortuko dugu eta bermatuko dugu euskararen biziberritze prozesuak aurrera egitea. Baina ez badugu lortzen belaunaldi berri horrek ingurune batzuetan ia ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi gazte horrek hurrengo 10, 15 urtetan erabileran ere jauzi handi bat ematea, gertatuko da, horien seme-alabek ikusiko dutela, beren guraso guztiek euskaraz badakitela, baina ez dutela egiten. Eta orduan galdetuko dute, esto para qué es? Esango nuke puntu horretan gaudela. Aukera handiak ditugu alde batera jotzeko, baina azken urte hauetan eta COVIDaren ondorioz eta, bizi dugun, egoera soziopolitikoaren ondorioz ikusi dugun bezala, arriskuak ere baditugu atzera egiteko. Eta hor sartzen zarete gurasoak. Iruditzen zait hor jokatzen duzuela paper garrantzitsu bat. Gai hauen inguruan, bada hausnarketa bat, duela urte batzuk egin genuena, Topalabe deitzen dugun pixka bat, hau, topagune, orduko topagunearen inguruan osatu genuen, Topalabe izeneko hausnarketa talde batean, eta hor atera genuen txosten bat. Bueno, bi atera genituen. Bata zen berrikasi eta berrikusi, aurreko fase guzti honetatik zer ikusi eta zer ikasi genuen laburtuz, eta bigarrena zen berrindartu eta jauzi. Berrindartu eta jauzi horretan, hiru esparru nagusi jartzen genituen hurrengo hamarraldirako lehentasun gisa. Eta begira, hau, hemen aprobetxatuz, hemen arbela dugula, marrazkitxo bat egingo dizuet. Eta da, hor bageneukan, esango genuke, baldin baditugu haurrak, ba, zero, bueno, zero hirurogei urte, ja jarriko dugu, eta orduan badaukagu hemen hezkuntza. Eta hezkuntza, ezinbestekoa dugu. Aurrerantzean ere, hezkuntzan lanean jarraitu beharko dugu sakon. Etorri berrien euskalduntze prozesua, gure gazte haur eta gazteen euskera maila hobetzen, eta bar, eta bar, eta bar. Baina honekin batera, uste dut badagoela esparru bat, bueno, eta gero aurreran begira, lan mundua. Ze azken batean, zertarako ikasi dute euskeraz, gero ezingo baldin badute euskeraz lan egin. Uste dut hor, jauzi kualitatibo bat, kualitatibo eta kuantitatibo bat eman beharra dagoela. Hau da, bermatu behar dugula euskeraz, lan egin ahal izatea. Eta honekin batera, eta hau esango nuke, hau eremu formala dela. Eta gero hemen daukagu eremu ez formala. Eta hemen daukagu beste esparru bat, nire ustez oso importantea. Eta hemen dauzkagu familiak, daukagu aisia, Dauzkagu ikus entzunezkoak, eta daukagu kultura. Eta bestelako zerbitzuak. Uste dut momentu hontan hemen jokatzen dugula neurri handi batean gure biziberritze prozesuaren jarraipena. Lortu beharko genuke, hemen behintzat, ze hemen ere aspektu diferenteak daude, euskeraz dakiten familiak euskeraren gotorleku bihurtzea, hor zaudete zuek, eta lortu beharko genuke gure haur eta gazteen eskola orduz kanpoko jarduerak eta aisialdia D ereduko aisialdia bilakatzea, hau da, euskerazkoa. Eta hori ere arnasgune funtzional gisa funtzionatzea, euskera hutsez funtzionatzea. Zertarako? Batez ere, gure haurrek eta gure gazteek euskerarekiko bizipen positiboak izan ditzakeen. Euskeraz emozionatu daitezen, euskeraz maitemindu, haserretu, dena delakoa egin dezaten, euskeraz bizi dezaten. Eta hori hemen egin dezakete neurri handi batean. Uste dut hemen daukagula lehentasunik handienetako bat. Eta hor, sartzen zarete. Hau dana esan da gero, jarraituko dut pixka bat aurrera, eta aipatuko dudana da zer egin dezakezuen familietan. Uste dut familietan, aspektu diferenteak bereiztu behar ditugula. Batetik dago motivazioa. Bueno, batetik dago lehen esandakoa. Familia euskaldunetan euskeraz egitea. Euskeraz egitea konplejurik gabe. Dakizuena transmititu. Ez dakizuena ezingo duzue. Ikasi bai, hori denok egin dezakegu, eh? Hobetu genezake denok. Baina uste dut hor klabeetako bat dela, dakigun euskera hori ahalik eta modurik osotuenean eta aberatsenean transmititzea. Dakizkigun abestiak, dakigun euskera, dakizkigun esaerak. Ez baldin badakizkigu, begiratu hiztegietan, begiratu, ikasi, aprobetxatu viajea ere ikasteko. Motivazioa, ezinbestekoa, hau da, haurrek sentitu behar dute asko axola digula beraien euskalduntze prozesuak. Pozten gaituela beraiek euskaraz entzuteak. Pozten gaituela beraiek euskara sortzen ere sentitzeak. Hor dago aspektu bat. Familia. Gero daude ikastolak eta ikastetxeak. Kasu honetan, hori bermatuta dagoela esango nuke. Beti ere, lehen esan bezala, uste dut guraso bezala ere, oso garrantzitsua dela zuek ere beste gurasoen aurrean zuen ilusioa, euskerarekiko ilusioa eta kezka ere transmititzea. Beste guraso behar bada ez hain konprometituek ere ikus dezaten badagoela guraso multzo bat zeinarentzat euskeraren gaia oso garrantzitsua den. Gero daude kalea, lagunak, hori konplikatuagoa da. Hori konplikatuagoa da. Esango nuke hori dela behar bada daukagun aspekturik konplikatuena, ze hori beraiek moldatzen dira beraien artean. Baina hor euskaraz egin dezaten oso garrantzitsua da antolatutako aisialdian eta antolatutako jardueretan euskaraz egin dezaten. Ze hor inertziak jartzen baldin badituzte gero kalean ere euskaraz egingo dute. Eta lehen esaten nuena, D ereduko aisialdia antolatu. Eta gero saiatu etxeetan euskarazko kultura kontsumitzen. Egon daitezela euskarazko liburuak, euskarazko abestiak, euskarazko telebista, ikus-entzunezkoak, parte hartu dezatela euskarazko ekitaldietan, direla paiasoak antzerkia, aukera asko ditugu gaur egun Euskal Herrian horretarako. Aspektu guzti horietan, zenbat eta euskeraren densidade handiagoa lortu, haurrek euskara gehiago egingo dute. Hau matematika da neurri handi batean. Lortzen baldin badugu, sentitu dezaten motivazioa. Ikastolan eta eskoletan euskaraz egiten baldin badute. Eskola orduz kanpoko jardueretan euskaraz ere baldin badia, euskal kultura kontsumitzen baldin badute eta euskarazko aktibitateetan parte hartzen baldin badute, errezago egingo dute euskaraz guzti hori erderaz egiten baldin bada baino. Hortan ez dago misteriorik. Haurren erabilera laguntzen duten faktore nagusiak lau direla. Bata, familien babesa, nagusien arteko erabilera, hau da, haurrek sentitzea ere helduen artean euskaraz egiten dela. Parentesi bat eta anekdotatxo bat, batzuk agian entzungo zenidaten noiz edo noiz. Hau gertatu zen, Solaluzen. Ari ziren haurrak erderaz jolasten parkean, Eta ama euskaltzale bat hurbildu zitzaion eta esan zien, umeak, euskaraz egin, eh? Eta batek, gurasoetara ari gea jolasten, eh? Beno, ba, zer ikusi, hura ikasi. Haurrek ikusten baldin badute helduen artean euskaraz dakiten helduek euskaraz egiten dutela, errezago egingo dute beraiek ere. Eta gero dago euskeraren erabilera anbientala eta eskola orduz kanpoko jarduerak euskaraz izan daitezen. Bien, hau esan da gero, esango nuke eta hezkuntzaren inguruan ere, somatu ditugula pixkat lau hutsune, betetzen joan beharko genukena, bai familietatik, bai ikastoletatik eta bai inguruko erakundeetatik, ez? Eta da, bata da euskararen ezagutza maila bera. Badakigu, nahiz eta denek euskaraz dakiten, asko eta asko erderaz hobeto moldatzen dela, pues familiko egoerak direlako edo egoera sozialak direlako. Eta hori, edo aspektu batzuetan gabeziak dituztela euskaraz jarduteko. Eta hori, nola konpondu daiteke? Ba, etxeetatik ere egin daiteke. Euskaraz irakurtzen baldin bada, euskarazko seriak eta pelikulak eta ikusten baldin badira, hori guztia elikatzen baldin badugu, gure haurren eta gazteen hizkuntza maila ere hobetu egingo da. Beraz, etxeetatik ere horretan lagundu genezake. Bigarrena da jakintza soziolinguistikoa. Iruditzen zait hau, ikastoletan normalean landu da, beste ikastetxe batzuetan ere bai, baino ez denetan, baino asko landu behar dugun aspektu bat dela. Eta da, haurrei eta gazteei esplikatzea zer gertatu den hemen. Euskararen historia. Nola funtzionatzen duten hizkuntzen arteko harremanak hizkuntza horietako bat gutxitua denean. Zer gertatzen zaigu guri euskaraz hasten garenean. Eta abar, eta abar, eta abar. Beraiek ulertu behar dute, ez baitakite, hemen zer gertatu den. Zergatik, momentu hontan euskara hizkuntza gutxitua den. Eta horrek nola funtzionatzen duen. Uste dut hori, importantea dela. Eta kasu honetan gainera, iruditzen zait oso importantea dela, zuek gurasok bezala, zuen historia linguistikoa ere, eta zuen familiarena esplikatzea. Ze batzuek familia euskaldunetatik etorriko zarete, beste batzuk familia erdaldunetatik, beste batzuk gainera atzerritik etorriko zineten, eta orduan zuen historia linguistikoa, zergatik batzuk ez dakizuen ondo. Zuen seme-alabek agian ez dakite zergatik batzuk dauzkazuen zailtasunak euskaraz hitz egiteko. Uste dut hori esplikatzea importantea dela. Zergatik ikasi duzuen, zergatik egin duzuen ahalegin hori, eta zergatik nahi duzuen beraiek euskaraz jakin dezaten. Perspektiba hori baldin badaukate, beraien euskararekiko motivazio eta jarrera ere asko hobetuko da. Hirugarrena da kultura eta sorkuntza. Gero eta konpetentzia handiagoa daukagu. Gero eta input gehiago etortzen zaizkigu kanpotik, eta hor, bai ikastetxeetatik, bai ikastoletatik eta bai, familietatik ere, egin behar dugu kontraindar bat esango nuke, edo frenatu behar dugu hori eta guk ere euskarazko kulturaren kontsumoa sustatu, aukerak eman, eta baita sorkuntza ere. Beraiek ere euskararekin gozatu dezaten, eta abar. Eta gero daukagun laugarren erronkari nagusienetako bat ere, etorri berriak eta kultura artekotasuna da. Uste dut hau gizarteak duen erronka potoloenetako bat dela, eta hor guraso euskaldun gisa ere garrantzitsua dela, kanpotik etorri diren eta euskararen egoerari buruz ezer gutxi dakiten guraso horiekiko ere harremanak sendotzea, azaltzea zergatik ari garen, euskararen alde lanean eta borrokan, zergatik gauden kezkatuta, zergatik ilusionatzen gaituen, zergatik maite dugun gure hizkuntza. Hori guztia beraiekin partekatzea eta beraiek ere, beren hizkuntzen bidez ere, beren kulturen bidez ere, guregana hurbil daitezen eta guk ere zabaldu eta beste kultura eta hizkuntzekiko interesa agertu. Gelen barruan, baina baita ere patiotan eta abar, eta abar. Eta testuinguru honetan oso garrantzitsua iruditzen zait ikastoletan euskera guraso batzordeak sortzea eta egotea. Nere esperientziaren arabera, eta asko mugitu naiz Euskal Herrian zehar, gurasoen euskera batzordeak dauden ikastola eta ikastetxeetan asko nabari da. Eta zergatik nabari da? Ba, hain zuzen ere gurasoak pieza klabeak direlako haurren eta gazteen euskeraren biziberritze prozesuetan eta ikastoletan edo ikastetxeetan aurrera eramaten ari diren hizkuntza politiketan. Esango nuke batetik, gurasoak antolatuta egoteak esan nahi duela, bai ikastoletako zuzendaritzentzat eta baita irakasleentzat, gurasoen aldetik ere badagoela apoio bat. Bestalde, gurasoen euskera batzordeetako partaideek ere transmititu behar dute, beste gurasoei transmititu behar diete, euskerarekiko konpromiso hori, kezka hori eta ilusio hori. Eta kezka eta ilusio esaten dut, biak esaten ditut. Egin kontu, eremu askotan, euskerarena bai, lehen esaten nuena irakatsi bai, baina hortik aurrerakoak agian, guraso askok ez dutela halako garrantziarekin ikusten. Eta orduan egotea hor, guraso gune bat ondo antolatua, eta diskurtso hori, presentzia hori, bermatzen duena eta transmititzen duena, iruditzen zait, oso oso garrantzitsua. Bestalde, guraso horiek ere, eskaerak bideratu ditzakete, udalei begira. Zenbait herritan ere, kultur edo kirol edo bestelako eragileen inguruan, egin dezakete lan bat ere. Herrietako eragileek ere ikus dezaten euskeraren gaia ez dela bakarrik ikastetxearena, baizik eta herri horretako guraso askoren kezka ere badela. Uste dut orduan, antolaketa horiek dauden kasuetan oso nabaria dela euskararen biziberritze prozesua askoz ere, errezago eta modu indartsuagoan dijoala aurrera, ez? Eta zer egin daiteke horrelako guraso elkarte batetik? Ba, gauza asko. Gauza asko, diru baldin bada, badago gehiago, baina dirurik gabe ere gauza asko egin daitezke. Bateko, ikastolaren euskalduntze dinamika jarraitu, apoiatu, ikusi nun dauden hutsuneak, hitz egin irakasleekin, zuzendaritzekin, horren jarraipena egitea. Eta hori ere beste gurasoekin partekatzea, komunikatzea, eta horren aurrean ere hartu daitezkeen neurriak proposatzea eta hartzea. Esango nuke horrelako guraso elkarte batek ere ondo neurtu dezakeela nun dauden hutsuneak haur eta gazteen eskola orduz kanpoko jardueretan. Eta ikusi zer egin daiteke hutsune horiek betetzeko. Antolatu ekintzak, baina antolatu ekintzak batzuk aurrekontua eskatuko dutenak eta beste batzuk aurrekonturik gabe, esate baterako haur txikien kasuan eta eremu erdaldun batean. Musika tresnak jotzen dakiten gurasoak baldin badaude eta ondo abesten duten gurasoak baldin badaude, zergatik ez hilean behin haur guztientzako kantu saioak antolatu? Edo jolasak. Edo zergatik ez mendi irteerak antolatu euskara praktikatzeko. Eta gainera, uste dut horrelako ekintzetan, lortu litekeela oinarrizko arau batzuk planteatzea. Esate baterako, esate, euskaraz ordu bete hontan, euskaraz dakizuen guraso guztiek derrigor euskaraz egin behar duzue. Euskaraz ulertzen duzuenok ere saiatu euskaraz egiten. Ahalik eta gehien. Eta euskara ez ulertzen ez dutenentzako, itzulpenak banatu edo lagundu, xuxurlari moduran eta sortu giro bat nun euskara izango dan harreman hizkuntza eta nun haur guztiek ikusiko duten tipologia guztietako gurasoak bat eginda daudela euskararen inguruan. Korrika, Euskaraldia, Euskararen eguna, festa guzti horiek ere aprobetxatu litezke, gurasoen artean ere euskararen aldeko dinamikak sustatzeko eta euskararen gaia ere plazaratzeko eta mahai gainean jartzeko. Eta ikusteko ze guraso ez diran ausartzen lotsak edo ohitura ez daukatelako euskaraz egitera, eta animatu gutxienez, ekitaldi horietan, testuinguru horietan euskaraz egitera animatu daitezen. Eta behin jauzi hori ematen dutenean, seguro hurrengo egunean ere errezago egingo zaiela zuekin euskaraz egitea. Harrera linguistikoa. Kanpotik datozen familiak, ikastolak egingo die harrera, herrian egingo zaie harrera, baino kanpotik datozen familia horiekiko harreman bide bat gurasoen artean izatea ere oso onuragarria izan daiteke, lehen esandakoarengatik ikus dezaten ere, hau ez dela goitik behera datorren, inposaketa bat, baizik eta hau dela, gizarteak, herriak eta gurasoek nahi duten, helburu bat eta oso kezkatuta dauzkan, gai bat. Guraso erdaldunei begira. Ba, egin daitezke gauza asko, esate baterako. Haurrek jolasten ari diren bitartean, egin daitezke mintza praktika bikoteak edo taldeak. Bueno, astean behin, 15ean behin. Aizue, haurrak jolasten ari diren bitartean, ba, ordu betetxo batez euskara praktikatuko dugu. Edo oinarrizko esaldiak erakutsi, eta esate baterako ingurune erdaldunagoetan, ba, adostu familia guztiekin, esatea, aste honetan, bost esaldi hauek euskaraz esango ditugu denok, erdaldunenak ere. Eta kanpotik etorri dan batentzat esate baterako egunon esateko jauzi hori ematea, ba izan liteke seguraski ate bat zabaltzea. Eta behin horrelako 4-5 esaldirekin hasten baldin bagara, pues hurrengoan beste bost eta hurrengoan beste bost. Goazen horrelako dinamikak martxan jartzea. Edo, familia egonaldiak. Aizue, ba, euskeraz funtzionatzen duten familietara, ba, gela horietako, haurrak ere eraman, ikus dezaten badirela etxeak nun euskeraz egiten den. Guraso bilerak nola egin ere, eta ikastoletako funtzionamenduan euskera, nola erabili baldin badaude, kezkak edo zalantzak, ba, gurasoen inplikazioa hor egotea ere, oso onuragarria izango da. Kultur kontsumoa bultzatzeko, ba, egin daitezke, publizitatea, ba, euskarazko ekitaldietara joateko. 11 gauza egin daitezke, eta horietan guraso elkarteak egotea eta gurasoak inplikatuta egotea, iruditzen zait, giltzarria dela eta oso lagungarria. Hori guztia, ikastolaren testuingurura eramanda eta laburbilduz, esango nuke ere, euskararen biziberritze prozesuak aurrera egingo baldin badu, hiru frentetan jo beharko dugula. Bata da familiekiko harremana, orain arte esaten ari ginen guzti honekin, bai gurasoen aldetik eta bai ikastolen aldetik. Bigarrena ikastola barruan, hiztun aktiboak helburu izanik ditugun metodologiak, ditugun lanketa guzti hori helburu horretara bideratzea, eta azkena izango litzateke eskola orduz kanpoko jarduerak. Nola lortzen dugun, bai ikastola barruko jarduerak, bai ikastolak antolatzen dituenak, horiek euskaraz izango dira noski, baina hortik kanpo gelditzen zaizkigun jarduera guztiak euskalduntzea, eta horretarako seguraski, ba, seguraski eta seguraski gabe harremanetan jarri beharko dugu udalarekin eta herriko eragileekin daukaten eskaintza hori euskeraz bermatu dezaten. Eta gero zuek zer egin? Ba, ejemplu ona eman. Hala esaten ziguten guri aurrekoek. Ejemplu ona eman zazue, ba zuek ere ejemplu ona eman. Eta ejemplu ona ematea da lehen aipatu dugun guztia. Bakoitza bere abiapuntu linguistikotik ahal duen euskera gehien egitea, euskerarekiko maitasuna transmititzea, gure haur eta gazteentzako euskerazko testuinguru bat bermatzea bai etxetan eta bai etxetatik kanpo, euskerazko kultur kontsumoa sustatzea eta euskerarekin disfrutatzea. Euskeraren bizipotza transmititzea. Hau egin dezakegu, ba egin dezagun.